Gaur ingurumenaren nazioarteko egunean, lab sindikatutik mezu hirukoitza zabaldu nahiko genuke. Lehena, salaketa mezua. Urte osoan zehar kontrako norabidean erabakiak hartzen baldin badira ere, gaur agintari instituzionalak ikusiko ditugulako euren aurpegia zuritzen eta politika berdeaz hitz egiten. Kapitalismoa berdez margotuta ere planetaren eta bertan betako bizitzaren aurkako sistema da. Eta beraz, kapitalismoaren logikatik egindako politikak egiten diren bitartean, hori besterik ez dira izango, politika ekozidak. Bizi dugun testu inguru berezi honetan, argi ikusi ditugu adibide batzuk, ez? Inbertsio sozialean dirua inbertitu baino, enpresa handien laguntzetan eta azpiegitura erraldoietan gastatzen dutelako dirua. Eta gastatu nahi dutelako dirua, bai abiadura handiko trenean, errauskailuan edo supersur bezalako mega azpiegituretan. Horregaitik salatzen dugu, patronalaren zerbitzura egunero nekropolitikarik basatiena ezartzen duten alderdi eta agintari instituzionalak. Confebask eta CNEn bulegoetan erabakitzen diren politikak garatzen diren bitartean, haien etekinak lehenetsiko dira planetaren eta langileon bizitzaren gainetik. Bigarrena, aldarrikapena. Azkunde etengabearen garapen eredu hau ez da jasangarria. Kapitalismoak planeta kolapso egoera batera eraman du eta muga biofisikoak gainditzen ari gara. Bizi dugun larrialdi klimatikoak argi adierazi du erroko aldaketa behar dugula. Zer eta nola ikusten dugun, bizitza sostengatzeko zaintza lanak nola antolatzen ditugun eta oro har pertsonen herrien eta planetaren biziraupena, eskubideak eta ongizatea nola unibertsalizatzen ditugun aztertu behar dugu. Pandemiak zerbait erakutsi badu, bizitza sostengarria izan dadin zaintza lanak erdigunean kokatu, oinarrizko lanak aitortuta duindu eta ekoizpen prozesua eraldatu behar dugula izan da. Guk, ehundaka eragile eta agente eta milaka herritarrekin batera, trantzizio ekosozialista eta feministaren aldeko apustu egiten dugu. Eta hori da, gaurkoan, zuekin partekatu nahiko genukeen azken mezua. Aukera badugula. Munduaren amaiera nolakoa izango den imaginatu baino, erroko aldaketa borrokatzeko autua egin dezagun. Etorkizuna ez dago idatzita, eta hemen Euskal Herrian alternatiba eraikitzeko baldintzak baditugu. Badugu aukera beraz, aldaketaren alde egin dezagun, ekosozialismo feministaren alde egin dezagun. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.